Eta iruditzen zaigulako ba, Aiaraldea ekonomikoki, sozioekonomikoki suspertzeko ponentzia hau benetan garrantzitsua dela. Egin dizkiogu jatorrizko proposamenari pare bat zuzenketatxo, txikiak, lehena, ba, erreferentzia egiteko aurreko legealdiko legez besteko proposamenari, EH Bilduren ekimenez sortu zelako, eta bigarrena, erreferentzia egiteko gaur pairatzen ari garen, gaur egun pairatzen ari garen koronavirusaren krisiari, ba, iaz etzegoena, eta beraz horrek ekar ditzakelako aldaketa batzuk. Zehazteko, ba, esan behar da koronavirusaren krisiak, ba, argi dago mundu mailan jo duena, ba, jotzen ari dela bereziki gogor jada gainbeheran zetozen hainbat eskualdetan eta Aiaraldea hoietako bat da. Aiaraldea ez ulertuta bakarrik administratiboki, Arabako kuadrilla bat litzateke horretan, modu horretan, non bost udalerri dauden, Laudio, Areta Barne, Amurrio, Okendo, Aiara eta Artziniega, baizik eta zentzu geografiko batean non Bizkaiko Arratian Nerbioiko lau udalerri ere sartuko liateken, ezta? Urduña, Arrankudiaga, Arakaldo eta Orozko. Beraz, esan behar da koronavirusaren krisiak larriagotu dituela langabezi datuak, ba, Amurrion eta Laudion adieraz edo biltzen dutenak eskualde horretako biztanleriaren ehuneko 67a, ba, ja, 117ko langabezia dago, EAEko bataz bestekotik ba, 4 puntu gorago. Esan behar da lan prekarietatea dagoela, pasaden urtean egindako kontratu berrien ehuneko 80-etik gora ba, behin-behinekoak izan zirela. Lan istripu desente egon dira eskualdean, azken 10 urtetan egoi hildakotik gora egon dira eskualdean. Kaleratzen mamua hortxe dago, aipatu da lehen, Tubacexen baia 150 langile kaleratzeko mamua dago, Tubos Reunidos ari da azken 10 urteotako zazpigarren ertean, Orozkoko Artiachen ere arazoak dauzkate kaleratzen mamuarekin. Eta beraz, bueno, hor badaude datu sozioekonomiko batzuk kezkagarriak eta koronavirusaren krisiak larriagotu dituenak, baina badaude beste datu batzuk ere kezkagarriak. Zahartzea eta etxe hutsen kopurua ez da EAEko eskualde okerrena, baino bai dagoela mediatik gora. Mugikortasunari dagokionez, azken egunotan adibidez, eta hori lotu behar da baita ere koronavirusaren krisiarekin, ba, murrizketa handiak egoten ari dira C3 linean. Esan zaigu Renfetik ez daudela makinistak linea horretan operatzeko urtarrilera arte gutxienez, eta beraz murrizketa handiekin dabiltza, eta bueno, hori izan beharko litzateke aldiriko linea hori Aiaraldea egituratzeko tresna garrantzitsu bat. Eta gero badago, ba, krisi honekin ere osasunarekin lotuta dagoena, ba, aspaldiko aldarrikapen bat, eta da eskualde mailako ospitale bat egotea. Beraz, bueno, gai hauetaz eta beste askotaz eztabaidatuko da ponentzian. Gonbidatuko ditugu esan bezala adituak, akademiakoak, aditu instituzionalak, hautetsiak eta baita ere eragile sozialak eta bestelako adituak eta arituak. Eta hoiekin batera helburua da plan bat egitea, non diagnostiko bat egingo den, hainbat jarduera ekimen zerrendatu, ondo finkatuta egon beharko direnak bat tokian, denboran eta baita ere aurrekontuan ere. Eta azkenik, bea, espero dute baita ere adierazle batzuk zehaztea, denboran ekimen hoien gauzatzea, ebaluatzen joateko. Badakigu administraziotik bakarrik ezin dela eskualde baten sozioekonomia berpiztu edo suspertu, baino ez da gutxietsi behar ere administrazioak izan dezakeen lana ba, katalizatzaile moduan eta babesle moduan. EH Bildutik ere badugu aurreko legealdiko ponentziaren eskarmentua, gure ekimenez sortu zen Ezkerraldea, Meatzaldea eta Oarsoaldea suspertzeko ponentzia, eta espero dugu hemen ere, ba, esan den bezala, talka plan interesgarri bat mahai gainean jartzea, neurri ekonomikoekin batera noski, eta epe luzerago begira ba, beste plan estrategiko bat egotea. Gure partetik daukagun guztia jarriko dugu, ponentzia hau interesgarria izan dadin, eta ea denon artean ba, Aiaraldea sozioekonomikoki suspertzen dugun. Eskerrik asko. Eskerrik asko.